Apa, egunon, danoi, ikusten zaudeten guztioi, buenos días a todos los que nos estáis viendo. Bala, jodi eskueta. Bueno, jokatzen gauz, jakingo zu jende asko, que Ibarren unbeko kirol, kirolgunera heltzeko errepidea lurra konziara errepide dut, eta orduan ez dago bertara juterik, eta horregatik izan da Bilbora jokatzera etortzeko arrazoia. Ondo. Ondo.